Kantuz ama mine ematen dira zer da hau, zorri bat. Ea nolakoa? Nolakoa izango da, nazkagarria. Oso polita. Hil behar dut azazkalen errean. Ez ama, kaxa bat. Egina eta alaba erregaren gana joan ziren. Zer gertatzen da? Zure alabaren hilean zorri bat aurkitu dut. Eta zer? Nahiru gorde kaxa batean. Zorri bat kaxa batean? Eta kirkir bat kaio batean bai, eta gaina bat kristalezko izan bai. Arrazoi duzu, gorde zure zorria. Zer jango du? Letxugak, patatak, txorizu frijitu lodi-lodiak jarriko digu. Baina egun batez, zorria hil zen. Ai, nire zorria, ai! Hainbeste jantzu. Lasai neska. Ai, nire zorria, jan eta jan txerri txiki bat ezana zen. Gau, lertu da. Nire zorria. Hainbeste jantzuen lertu da gizara joa. Zer egingo dut orain? Lasai neska, larrozen artean enterratuko dut. Luzperatu, ez eta ez. Badaki zer egingo dugu, larru horrekin danborra egingo dugu. Danbor bat zertarako? Horrela zure danborra parran-pan-pan, parran-pan-pan, jotzen duzunean, zorria zorituko zara. Gora nire aita, ja-ja-ja! Eta horrela zorriaren larruarekin danbor bat egin zuten. Parran-pan-pan! Isiltzeko beti zorri danborra jotzen. Parran-pan-pan! Isiltzeko! Gauza bat esan behar dizut. Zer gauza? Zuraitarekin hitz egin behar dugu. Apustu bat pentsatu dugu. Apustu bat? Bai, goazen zuraitarekin. Goazen, parran-pan-pan! Erregeak horrela esan zuen. Gauza bat pentsatu dut. Bando bat, apustu bat, bando bat joko dugu. Danborra uzer ez egina dagoen asmatzen duenari diru asko emango diot. Eta asmatzen ez duenari bere diru dena kendu eta guretzat. Ja-ja-ja, ez du inor asmatuko zorri danborra egina dagoela. Ez du inor asmatuko. Baina beratxek egingo garela, ja-ja-ja-ja. Aguazil, bando prestatu. Rom-pom-pom, erregaren partetik aldera bat. Printzesaren danborra zer ez egina dago. Asmatzen duenari bizkar gainean eraman dezaken adina urre emango zaio. Asmatzen ez duenari bere dirua kenduko zaio. Rom-pom-pom. Ongi dago Aguazil, zoaz plazara eta leku guztietan eta bandaira kurri. Ungliako erreinu hartan hiru gizon harrigarri bizi ziren. Ni superjargintxu naiz, beti ideia eskarrak edukitzen ditut. Ni superindartsu naiz, izugarrizko indarra daukat. Ni superrentzule naiz, entzuten duten, entzuna guazkeren bandoa. Erregearen partetik aldera bat.
Bere dirua kenduko zaio. Ideia bat, erregearen dirua irabaziko dugu. Goazen gaztelua. Erregearen gazteluaren ondoan dago. Superrentzule. Ea zerbait entzuten alduzu. Zerbait entzuten alduzu? Ez alduten zerbait esaten? Bai, esaten ari dira. Diru asko irabazten ari direla. Hori bakarrik? Ez du gehiago entzuten. Erregearen gazteluak eratzen azuten aurkezioa irabazten. Nire alabaren danborra zer ezagina da. Ardilarruz! Ez duzu asmatu zure dirua ospa hurrengoa. Barkatu mesedez oso pobrea naiz. Orain pobreago izango zera. Ospa, hurrengoa zar dadila. Nire alabaren danborra zer ezagina da. Ardilarruz! Ez duzu asmatu zure dirua guretzat. Ospa hurrengoa. Nire alabaren danborra zer ezagina dago. Txerrilarruz! Ez duzu asmatu zure dirua. Ospa hurrengoa. Garazki dugu aita nekatuta nago. Bai diru asko irabazi dugu. Ja, ja, ja. Ongi dagoa guazila entzun duzu. Iararte. Itartean irizuperrizonak osasne dago. Entzuten alduzu zerbait? Zerbait entzuten alduzu. Bai, palazioan erregea printzeseta, erregea eta printzesa hitz egiten ari dira. Zer esaten dute? Esaten ari dira, abrazten ari direla. Horri bakarrik? Isoa! Zer! Zorri larruz aina dagoela esan dute. Zorri larruz? Bai, zorri larruz. Ja, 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 ja. Diru pilo bat irabaziko dugu. Goazen gaztelura. Nire alabaren danborra zer ezagina dago. Basurdelarruz! Ez duzu asmatu zure dirua. Ospa hurrengoa. Nire alabaren danborra zer ezagina dago. Azerilarruz! Ez duzu asmatu zure dirua. Ospa hurrengoa. Bai, berdin du. Baina lako batean hiru supergizonak agertu ziren. Nire alabaren danborra zer ezagina dago. Begira, zorri larruz. Nola? Zerri larruz. Zerri larruz! Asmatu dute. Kaka zarra! Ongi dago guazile, bakoitzari poltsa bat urre. Poltsa bat urre? Ez. Zuta jantza emueto. Tira, bota urrea. Ai, gure dituak. Horrela, hiru supergizonak izugarrizko diruzia eramazuten erregaren gaztelua. Hau erratzaga da! Bakoitzan entzat, zapu bat urre! Hemendik entzuten du nola erregea oraindik jarrezan den. Bere dirua bandu du eta gaiztoak izatagatik. Zo! Bueno, laguna, goazen! Bai, goazen! Iu! Eta horrela, hiru supergizonak urrez beteta joan ziren Urriako erregearen gaztelua.
erregearen papera egin dut. Ni erregina naiz eta ni Amaia naiz eta erreginaren papera egin dut. Ni Sara naiz eta aurkezlearen papera egin dut. Ni Germán naiz eta superjakintzoren papera egin dut. Ni Unerredondo naiz eta entzuleren papera egin dut. Ni Mikel naiz eta superindartzuren papera egin dut. Ni Binai naiz eta jendearen papera